Kaixo, bideogida honetan Nextcloudeko DEC aplikazioarekin lanean hasiko gara. Bai, aurreko bideogidan ikusi genituen zezaugarri zituen DEC aplikazionek eta zertarako balio zuen. Eta guain hasiko gara ikusten nola lan behar deun aplikazionekin. Bai, orduan sortuko deuna da taula berri bat, eta bertan sartuko diteu zerrendak eta txartelak. Orduan, hau imaginatu, gu irakasleok ite deula gure odeian, edo bestela ikasleek ikas odeian, erronkako planifikazio urratxeako. Orduan, behar dana da, gehitu taula bat, jarriko hemen taularen izena, jarriet enpresaren o informatika sistema edo izen bat, imaginatu erronka batena dela. Eta lehenengo aldiz, lehenengo aldiz eta gero de nahi balimat, kolorea badauket aldatzea. Nahi egiten kolorea jarri eta listo. Konforme? Orduan, taula sortuet. Ikustezuet zer rixadan. Taula hartukoet, eta taula utxik dau. Orduan, nahi tokatzeitena da, nahi balimat, aurreko bideogidan aipatuta bezalako taulak sortu, planifikazio bat burutzeko, falta zaizkit 3 zerrenda sortzea. Bat, egiteko dauden tareak zereginek jartzeko zerrenda bat, beste zerrenda bat egiten ari denak, eta azkenik beste bat egindakoak. Orduan, taula sortuta gero, sortuko ditut zerrendak. Zerrendaren izena, hemen dauke bat, egiteko daudenak, hemen dau ja zerrenda sortuta, beste bat sortukoet egiten, eta azkenik, hau lehendik sortu hauzketa atera itez ezkit, eginda, beste bat zuek egitatzi barko zue testue osek. Orduan, 3 zerrenda, eta hemen jongo naiz jartzen, txartelak zereginekin. Orduan, taula sortuta, baina taula adibidez bauket taula honi konfigurazio berezi batzuk ematea. Xehetasunak irekiko ditut, eta lehenak eta bin, nik posible taula hau, partekatzea, imaginatu ikasle talde batek sortu dola, ikasle talde horrek ikasodeian, posible du taula hau irakaslekin partekatzea. Nire kasuan partekatuko dut talde batekin. ISS gune taldekin, eta bertako erabiltzaile guztikin azaldukoa partekatuta. Nahiko nuke erabiltzaile suelto batekin, bakar batekin, beste hainbeste. Bat jarriko nuke edo talde bat. Eta hemen, eman ditzezket, partekatu dezakeen baimena edo kudatu dezaketan, baimen desberdinek ni jarriko diet editatzeko aukera. Jon bustuen jarriko diot ikusteko aukera soilik, eta ISS egunekoi partekatzeko, editatzeko aukera. Hemen ikasle talde batek, jarri dezake irakasleen taldea, eta soilik ikusteko aukerakin, editatzeko aukera gabe, irakaslek ez ikutzeko. Egat taulai zea ematen. Zaten, zeinek lan ingau taula horrekin. Hau, importantea da, zegero zeregin bakoitzei, hemen dauden personak ez lehitzea dauketelako. Hemen jarri dezaket zeregin bat egiteko dauna, eta Jon Busto hori ez lehitu, edo IS eguneko kide bati ez lehitu. Etiketak. Etiketak, hemen dazkeu jarri da 4 etiketa, oiko, berandu isego iteko moduko zeregin bat baldin badau, edo bukatuta baldin badau, edo ekintza arrezko baldin badau, errebisatzeko, kolore desberdinekin. Posible izango nuke, gehitzea etiketa berri bat, eta nahi eten kolorea jartzea. Zuen esku gelditzea. Orduan, nik oengoz hauek ere biliko ditut, etiketa hauek, eta ikustezue zeinekin dauketen partekatuta taula hau. Zerrendak sortu ditut, 3 zerrenda, guazen plus honekin, txartel izena, lehenengo zeregin bezala, jarriko dut enpresaren analisia burutzea. Ikustezue, beste zer ez dela jarri, hauxe bakarrik, txartel hau, eta ezer gehiago ez da azaltzen. Baina, oain, aukera izango litzek hemen, xehetasun batzuk gehitzea. Adibidez. Imaginatu oso importantea dela. Ekintza beharrezko bezala jar dezaket.
Vale? Eta hemen jarrezaket, enpresaren ezeak, azterketa, burutzeko denok elkarrekin lan egin. Edo nahi dituten oharrak, bai? Denok elkarrekin. Negritaz edo editore simple bada, bale? Baitere, zeini esleitu, bale? Eta hemen azalduko zaizkit, lehen taula sortutakon, erabiltzaileek esleitu ditut, ordunik hemen, adibidez, jarrikotena da, adibidez, Mikel Arregiri esleituko jot tare hau, bale? Beak egin dezan. Konforme? Eta, nahi zen ezkioz, posible da, biharko edo data bateako, adibidez urrungo asteako, esleitzea tare hau egiteko. Hor nik uste dela ekintza beharrezko bat, etiketa bat jarri diot, jarriet zein esleitu joten, eta ze fetxatako egoki izango litzekeen tare hau bukatzea. Da planifikazio bat itea. Eranskinetan nahiko banu fitxero bat idio dezaket, edo bestela beharrezkoa baldin badu tare honek. Imaginatu justu zerekin honek, enpresaren analisia burutzek, badula teoria zati bat edo nahi dana dala. Orduan, nik posible fitxatik irati gotzea, edo bestela modeletik, ezin fitxero esleitzea. Orduan, hemen azalduko zai fitxero hau, ezin momentutan tarea honi, zeregin honi esleituta. Eta iruzkinetan, baldin gaude 3-4 persona tarea bat egiten, adibidez jar dezaket, nik nire kasuan, hasi naiz lehen urratsarekin, Nik nire iruzkina jartzen ditut, baina Mikel esleituta da honez tarea honetan, Mikelek baita ere posible du bere iruzkina jartzea eta komunikazioa tokiko genuke tarea honi buruz. Jarduratan ikusikotena da, orain arte egindako lanak honetan, zeregin honetan. Orduan ikusi zue zeregin honi, enpresaren analisia burutu izeneko honetan, jarrietela ekintza dela beharrezkoa, 4 egun barru, artxibo bat gehituet, eta Mikelei esleitu diotela. Gero badakizue, importantea dela, ekintza beharrezko edo etiketa jartze bali maitut edo personak esleitze bali maitut, posible dela gero etiketa bidez edo personak usuario bidez iragaztea. Hangoz bakarra dauket eta listo. Mikel hasiko balitzeke lanen tarea honekin, egiteko zerrenda honetatik pasako luke egiten atalea, egiten hasialako. Eta maitutakon, esango luke, bukatuet, eta pasako luke honia. Eta holaxe, hasiera baten behintzat, jongo nintzeke egiteko dauden txostena prestatu adez egiteko dauden zeakin, tarea jarri, eta hemen jarrikot, zein jarriko ditut, Mikel eta Raquel jarriko ditut, eta beste bat, eta Garbine. 3 personak, lan hau burutu behar duenak, urrengo asteako baitaren, txostena burututa. Ikusiko eranskin bat jarri edo ezakin. Agian ez diot etiketek jarriko nahi, listo, hola xeutzikot. Horren mendoket beste bat, eta jongo nintzeke jartzen hemen etiketak, barkatu zereginek, planifikazioi burutzeko. Gero, pixkanaka, jongo nintzeke pasatzen. Hemen zerrendakin baitere 3 puntu hau ikustitezue, posiblea artxibatu txartelu guztiak ningolieke, edo zerrenda ezabatu, zerrenda ezabatzeko. Hola xeutziko du. Orduan ikuste dela nahiko modu erresa, erronka bateko planifikazioa burutzeko, ikaslekin. Importantea, ikaslek agian irakaslei baimena ematea. Eta ez balima da zeakin, lan talde bat, imaginatu ezin lan talde, segurtasunekoa, agenda 2030, ISS egunea, zuzendaritza, lanak zereginak kudeatzeko. Animo aplikazionekin eta zemoz jute zaizuen.